Kaixo guztiok, udal gobernuak eta alkateak gure prentzaurrekoari erantzuna eman die eta hainbat puntu argitu beharrean aurkitzen gera. Esaterako, esan zaigu kritikatu baino deskalifikatu gehiago egin degula. Ez gaude ados. Deskalifikatu ez kritika politikoa da egin deguna, eta gogoratu nahi dugu hori bai, aurreko legealdian, alkatea bera oposizio buru zela, zer nolako agresibitatearekin askotan agertu izan zen udal gobernua kritikatzen. Beraz, oain alkatea da, soseguz dabil, eta hala behar du, baina gure ez da deskalifikazioa. Kudeaketa kaskarra, argumentatu behar dela, hainbat puntutan argituko ditugu. Azaterako, ehorzketak, entramentuak, dekretu abuztuan sinatu ondoren, hainbat familia zerbitzurik gabe eta desinformatuta aurkitu izan dira, eta hori kudeaketa kaskarra da. Komun publikoak ere izan du bere bilakaera. Oso kritiko izan gera, bai lekuarekin, eta bai zenbat iraunduen, eta horre ere, argitu behar dugu, azkenean bizilagun batzuk bilera eskatu, eta alkateak, arkitekto teknikoa parejadora bialdu zuela. Markesinarekin beste horren beste, bizilagunak jakin zutenean Euskal Herria plazara zetorrela, gurutzekoa, hainbat sinadurak bieldu zian, batzara eskatu zen, eta uztailetik urrira arte egon behar izan zuten zain, eta orduan ere alkatea etzen bilerara saldu. Liberazioak ez da posible alkatea bera bakarrik egotea liberatua, zestua bezalako herri batean. Ez da posible. Udaltzainak arratsalde askotan herrian ez ditugu izan, eta hori ere prebizio kaskarra bezala hartu behar dugu. Ez da suerte txarra, kudeaketa kaskarra izan diteke. Eta batzarren maiztasuna ere askotan plenotan kritikatu izan dugu. Hortik aparte, osinbeltz arrobiari guk irtenbide bat proposatu dugu, eta bakarrik gogorarazi nola orain bi legealdi EH Bilduk leku horretarako proposatzen zuela zabortegia zela. Ez dugu konfrontaziorik nahi, baino bai proposamen zintzo bat eta ireki bat egin dugu aixialdia, anfiteatro, auditorio libre bat, eta hainbat leku biltzen dituen gune eder bat proposatu dugula uste dugu. Zubimusu aixialdia guneari buruz zer esan? Antzekoa, aurreko legealdian EH Bilduk Sorazu inguruan industrialdean kokatzen zuen aixialdi gunea, eta guk uste dugu Zubimusu aixialdirako egokiagoa dela, eta orain badirudi posible izango dela, eta posten gera. Beraz, alkate guztidun bat bihurtu zaigu, taldean, lanean ez dakiena, eta hori nabari egiten da, bai? Harremana ona dela, bai, harremana ona da, baina egia esan, azkenengo hilabetetan batipat gure desadostasuna askotan, eta oso modu irmoan agertu dugu. Bai, Euskalitek egin duen kontrastean, baita ere, memoria historikoa egin eta guain gertuko memoria lantzen hasi behar den fase honetan ere, gure desadostasunak agertu ditugu, dauden irizpideengatik, eta berriro esan, kritika politikoa dela egiten deguna, deskalifikaziorik gabe, eta badaki alkateak ere, modu personalean ez dagoela ezer bere aurka, gehiago esango dut, gusten dut pilota zaletasunak, kulturak eta gure aitarentzako zion begirunak elkartzen gaituela, baina kritika politikoa egin beharrean gaude, ez delako gure ustez estilo egokia ematen ari dena. Eta hau esan da, herritarrei, auzotarrei, berretsi, guk lanean jarrituko dugula gure hauteskunde programa eta datosten hainbat konturi heldu eta herriaren onerako lanean. Eskerrik asko, eta izan ondo.